Birus edo bakterio batek gorputzaren lehen defentsa hesia arrakastaz zeharkatu duenean, bigarren lerro bat sartzen da martxan. Bigarren babes eskutu horri immunitate moldagarria deitzen zaio. Ornodunen globo zuri espezifikoak erabiltzen ditu, linfositoak. Antigeno bati berariaz aurka egiteko gai diren ornodunen globulu zuri espezifikoak erabiltzen ditu, linfositoak. Antigeno bati berariaz aurka egiteko gai diren zelula oso espezializatuak dira. Printzipioz, gure organismoan antigeno mota adina linfosito mota daude. Antigeno erasotzaile batek organismoaren lehen defentsa hesia zeharkatzea lortu duenean, linfosito horiek mobilizatu egiten dira, eta arrotzaren izaera eta nortasuna onartzen dutenean aktibatu egiten dira. Gripearen kasuan, adibidez, birus deiturikoa endozelularra da, eta horrek esan nahi du bere ahalmen infekziosoa gauzatzen duela mintza zeharkatzen duen zelula txertatuz. Zitoplasmaren barruan sartzen da eta bertan ugaltzen da gorputz osoan zabaldu aurretik. Infektatutako zelulak orduan kutsatutako antigeno erasotzailea identifikatzen duten elementuak ditu mintzaren gainazalean. Peptido antigeniko esaten zaie. Une honetan, infektatutako zelula organismoarekiko arrotz konsideratzen da. Beraz, antigeno horien aurkako erantzuna hasten da. Erantzun zelularra da. Dena, hanturazko erreakzioan hasten da une honetan. Zenbait zelula inmune antigeno erasotzailearekin kontaktuan jartzen lehenak izan ziren antigenoak aurkezten dituzten zelulek haien nortasuna harrapatzen dute eta azalean aurkezten dute. Zelula dendritikoek antigenoaren peptidoa erakusten dute mezulari gisa. Antigenoak aurkezten dituzten zelula horiek peptidoa daramate erasotzailearen nortasuna txartela eta T4 T laguntzaileak eta T8 T zitotoxiko linfositoak bizi diren gongoi linfatikoetara migratzen dute. Peptidoa aurkezten duten zelulek linfosito espezializatu batekin konektatzen dute eta elkarrizketa hasten da. T4 edo T laguntzaile linfositorekin ezartzen da. Hau da, aktibatu egiten da. Klon kopuru handi batean ugarituz hasten da mitosis. Klon batzuk T linfosito laguntzaileak bihurtzen dira. Beste batzuk memoria linfosito bihurtzen dira. Gero, bigarren kontaktu batetan linfosito laguntzaileak izango dira. Linfosito laguntzaile hauek interleuzina edo linfosina izeneko zitosina jariatzen dituzte. Beste linfosito batzuk aktibatzeko, zitotoxikoak hain zuzen. Antigenoak aurkezten dituen zelularekin kontaktuan jarri zirenetik alertan daudenak. Zitotoxiko izeneko T8 linfositoek jasotzen duten mezu kimikoari erantzuteko. Era berean, biderkatu egiten dira memoriako T linfosito batzuk. Besteak gorputza patruiatzen duten T linfosito toxiko izeneko zelula hiltzaile bihurtzen dira. Orain, gai dira kutsatutako zelulak ezagutzeko eta gero suntsitzeko. Hau da, erantzun zelularra. Beste agente infekzioso batzuk zeluletatik kanpo erasotzen dute, tetanos eta koleraren kasuak direla eta. Antigeno extrazelular horien aurka egokitze erantzuna humorez dagoela esaten da. Erantzun humorala. Erantzun modu hau desberdina da. Antigeno erasotzailearen identifikazioa linfosito kategoria desberdin baten bidez egiten da. B linfositoen bidez. Antigenoa identifikatu bezain laster, B
linfositoak estimulatu egiten dira eta zitokinak urrutitik jasotzen dira. Alertan dauden T4 linfosito laguntzaile osagarriek igorritako mezur kimikoak ugaritu egiten dira mitosiagatik. Hoietariko zati bat, memoriako linfositoak bihurtzen dira. Beste klonak antigenoaren aurkako zelula plasmatikoak bihurtzen dira eta ondoren antigeno horren aurka beraria zuzendutako antigorputz zirkulatzaileak sortzen dituzte. Antigorputz zirkulatzaile horiek kopuru handitan jariatzen dira plasman. Antigeno erasotzailearekin topo egin bezain laster, harekin elkartzen da eta neutralizatu egiten duen sare moduko bat eratzen du. Makrofagoek hildako zelula guztiak eta erantzun inmunearen ondoriozko zelula hondarrak desagerrarazten dituzte, giza gorputzeko sarraskijaleak bailira.